Mertxe Aizpurua, EH Bilduren Kongresuko bozeramailea, eskerrik asko gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei gonbidatzeagatik. Kongresuko bozeramailea izan arren, gaurkotasunak Gasteiza begira garamantza gaurkoan. Gaur goizean iragarri baitu Elkarrekin Podemosek azkenean zertan izango den Jaurlaritzarekin lortu duten aurrekontu akordio hori. Aurtengorako 89 milioi euroko aldaketak egingo zaizkio hasierako proposamen horri. Azkenean ze balorazio egiten du EH Bilduk akordio honen inguruan? Bueno, Podemosek esplikatu beharko du, zergatikan duela urte bete gustokoak ez zituen aurrekontu batzuk zergatik orain pasaden guzti hori bestea, ez dakite EH Bilduri ez dagokio, esplikazio hori eman beharra berari dagokio, baina bai dela pixka bat ulergaitza. Agian hori ulertzen lagun dezakeen justu asteburu honetan Ramon Solak gaur 8 argitaratutako artikuluan dioena hiruko hitza terminoa erabiltzen du berak, EAJ, PSOE eta Podemosek lortutako akordio edo elkar ulertze orokor bati aipamen egiteko, hor sartuko lirateke Gasteizen lortu duten akordioa, baita aldez aurretik Iruñean lortutako ere, eta baita estatu mailan ere akordio edo elkar ulertze horrek duen aplikazioa. Akordio horrek nun uzten du EH Bildu, ze paperetan uzten du EH Bildu? Bueno, ikusi da, denborak gauzak bere tokian jartzen ditula, jarri beharreko guztia. Madrileni ez nago hain ziur PNV hain erabaki horra den. Gaur egun RC eta indar independentistak dira erabaki horrak direnak, ez? EH Bildu momentu honetan, bai elkarte autonomoan eta baita Nafarroan ere, eta nik uste Madrilen ere indar subiranista guztien indar horiek batuta, badugula zer esan, badugula zer egin eta gure papera funtseskoa izango dela, bai. Nafarroan izan den bezala eta ikusiko den bezala, ez. Nafarroa aipatu duzu, hori da igual azken asteotan eman den aldaketarik handiena, ze duela aurrekontuei dagokionean, esan ere, ze duela hilabete batzuk, Maria Txibitek ez zuen EH Bildurekin hitzik ere egin nahi, eta orain berriz, berak deituta, berak gonbidatuta joan da EH Bildu, justu hori, aurrekontuak negoziatera. Bai, ezinbestean, guk ere ikusten genuen hori gertatuko zela, etorrik ez zola momentu hori ere, Madrilen ere egoera berdintsu batean gauden momentu honetan, ze ez gaituzte deitu ezertara, baina badakigu ere, inbestidura saioaren ondoren, ez balin bada lehenago, deitu beharko gaituztela, ze azken finean ez da izango bakarrikan inbestidura saioa, baizik eta Nafarre ereduak ere erakusten du, ez? Gauza badela, inbestidura saio bat eta gero gobernu bat aurrera eraman nahi balin badezu, kontatu egin behar dezula indar guztiokin, ez? Eta gurekin ere kontatu beharko dute. Orduan, egoera absurdo bada, egoera absurdo bat guri deitu nahi ez izate hori, Nafarroan gertatu zen bezala, eta azken finean horratzian dagoen gauza bakarra da, eskuinari eta prentsa eskuinari dioten beldur hori, ez? Betiko beldur hori PSOEk izan duena eta mantentzen duena, ez? Eta horren aurrean kikildu egiten dela. Aurrekontuak aipatu ditugu, azken asteotako beste gaurkotasun iturri nagusietakoa, EAen behintzat, autogobernu ponentziaren inguruan, aditu taldeak egindako proposamenen harira eta izan diren, eztabaidak izan dira, EAJarekin adostutako oinarri eta printzipio haietatik zer geratzen da EAJak, PSek eta Elkarrekin Podemosek legebiltzarrean aurkeztu duten proposamen edo ponentzia proposamen horretan. Nik uste iruzur handi baten aurrean gaudela momentu honetan, ez? Eta, ez dakit alderdiek egindako iruzurra den, oraindik horrelakorik ez nuke esango, baina eman zitzaion mandatua komisio horrei, adituez osatutako komisio horrei oso garbia zen. Eta zen, oinarrietan funtsa hartuta oinarri horiek, artikulatu bat aurkez dezaten, ez? Ez dute hori egin, eta hor dago lehenengo iruzurra, hau da, bere lana, egokitu zaien lana eta eman zaien lana ez dute bete. Orduan, beraiek esplikatu beharko dute, baina ez dute egin behar zutena, hori oso garbia da. Esan genezake laburbiltze aldera, estatus berriaren gaia estatutu berri baten gai bihurtu dela? Bai, eta kuriosoa da ikusiko dugu, oraindik rekorridua dago, eta ibilbide bat egin beharko du, eta ikusten joango gara nola dijoazten gauzak, ez? Eta nola aurkezten duten gaur egun bolo-bolo dabilen gai hori edo artikulatua izango ote denaren hori, ez? Baina egia da, emandako mandatuari, parlamentuak emandako mandatuari ez diola erantzuten, eta gero beste alde batetik ere,
erabakitze eskubidea ez baldin badago inon ere, zertara dator aldaketa hau, ez? Ni galdera hori planteatuko nuke, ez? Zertarako halako bidai hau egitea hainbeste denbora, hainbeste esfortzu eta hainbeste lan eta diru suposatzen duen horrelako ibilbide batek zertarako ez aldatzeko baldin bada funtsean, ez? Antza denez, erabakitzeko eskubideari egiten zaion aipamena, hiru taldeek adostutako proposamenean behintzat, xedapen gehigarri batean azalduko litzateke, xedapen gehigarri baten garrantzira mugatuko litzateke. Bai, eta etzen hori, ez? Etzen hori adostu egin zana eta PNVk adostu zuena Euskal Herria Bildurekin eta Podemos bera ere sartu zana hainbat zatitan, ez? Orduan, bueno, beraiei dagokie esplikatzea zergatikan egin duten hau azken finean gauzak ez aldatzeko, gainera, ez? Ze xedapen batean sartzen baldin badezu ere, bistakoa da eragina ez dela behar zuena eta azkenian hemen dagoen gakoa da betiko gakoa, urteetan, 40 urtez bueltaka dabilen gakoa eta inoiz soluzionatzen ez dena, soluzioak behar dira, orduan gauzak egin behar dira soluzioak eta irtenbideak ateratzeko eta horrelako batek ez du inolako soluzionik planteatzen, beraz, ez dakit alperrikako lan bat egitea, nik uste gizarte hau ez dagoela, ez alperrikako lanak babesteko edo baieztatzeko tenorean ez dagoela ja denbora horretarako. Dena den, oraindik bidea ez da amaitu, autogobernu batzordera itzuliko dira baren proposamen hauek eta negoziaketek aurrera jarraituko dute. Hala ere ikusita sortu diren aliantza edo akordio oroko horreta hauek, EH Bilduk ze puntutan gainoko konfiantza du batzorde horietan hasierako oinarrietatik lortutakoaren islada izango duen zerbait lortzekoa. Gu horretan saiatuko gara. Eta, bueno, konfiantza dugu, behintzat guri dagokigunez zer egin behar dugun garbi daukagu eta zerbait funtsean eta agerian gelditzen bada gure aldetik behintzat da esaten dugun hori egiten dugula eta kasu honetan ere gauza bera egingo dugu, beraz, erabakitzeko eskubidea ez kontutan hartzen ez duen artikulatu bat badakigu ez duela ezertarako balio eta bueno, gu saiatuko gea eta edozein ez dakit zer aurkeztuko duten azkenean, ez ikusin beharko da eta aste hau nahiko erabaki horre edo behintzat begi azalaretuko da zer dan benetan proposatzen dutena edo zer proposatu nahi duten, ze oraindik ez dakigu ez guk Euskal Gizarteak inork ez daki, ez zer egin behar duten egoera honen aurrean. 3 testo aurkeztuko dituzte, bakar bat ikusteko dago. Madril aldera begira jarriko gara jarraian, bertan gaur goizean Marta Vilalta Ezkerrako idazkari nagusiak adierazi du eurek ez dutela uste akordioa urtarrila baino lehen lortu ahal izango denik, Madrilen Pedro Sánchezen balizko inbestidura horretarako. Kontutan izan da Junckerasen immunitateari buruzko epaia Luxemburgon abenduaren 19an iritsi litekeela horrek Puigdemonten kasuan izan dezakeen eragina eta baita Kim Torraren egoera ere, egun batetik bestera edo aste batetik bestera irten litekeela bere aurkako epaia, inhabilitazio sententziak har lezakeen epai hori. Pentsatzekoa da behar baino gehiago luzatzeko tentazio ere izan dezaketela alderdi kataluniarrek eta zaila dirudi guzti hori kontutan izan da akordioa azkarristeak. Bai, baina logikoa da ere. Honelako egoera batean akordio bat sinatzeak eskatzen du fidagarritasun minimo batzuk, orduan logikoa da denbora hartzea ere horretarako. Logikarik ez daukana da, orain dela ez dakit 4-5 hilabetetan gauzatu ezin izan zena, orain egun batetik bestera itxi nahi izatea, ez? Horrek ez du logikarik. Egia da, azken egun hauetan, azken hilabete honetan bizi izan ditugun gauzak oso azkar joan direla eta orain dela hilabete batzuk ezinezkoa zirudiena, ia magiaz, benetan, ze gau bateko kontua izan zen, 24 orduko epe batean horrelako aukera bat ematea, harridura sortzen duela, ez? Baina egia da horrelako erabaki bat hartzeko orduan gauzak findu egin behar direla eta lotu egin behar direla. Eta hortan daude errezekoak eta nahi erabat logikoa iruditzen zait. Besteak ez du, nik ulertzen dute PSOEk nahi duena dela azkartu alik eta gehien azkartu eta alik eta lehenago itxi, baina horretarako gauzak argitu egin behar dira eta argitzeke prozesu horretan gaude denok, ez? Eta orduan PSOErengatik ere jakin behar dugu zer dan eskaintzen duena.
dagoeneko PSOE ari da bai Ezkerra eta Josu Esparkatekin bilerak egiten, EAJarekin ere hitz egiten ari dira, Aitor Estebanek bai estatu zuen. Pedro Sánchezen taldea jarri da harremanetan EH Bildurekin? Ez da jarri ez. Investidurarako esan nahi dizut ez. Ez, baina lehen komentatu duguna da, ez? Guk badakigu jarriko direla azkenian, eta ez da bakarrikan investidura saio bat, da gobernu bat aurrera eraman nahi balin badezu, legegintzaldi bat aurrera eraman nahi balin badezu, independentiston indarra beharrezkoa izango dutela, eta hor gauzak negoziatu inbarko dira, eta hitzein egin barko da. Eta absurduaren egoera honetatik nik uste dut irtengo direla, ez? Irtengo direla, ze beste remediorik ez dute izango, eta azkenien benetan ezkerraldeko programa duen gobernu bat aurrera eraman nahi balin badezu, eskuinari, gutxienez, aurpegia jarri behar diozu aurrean, eta egin behar ez dezuna da, kikiltzea zein egoeraren aurrean, eta momentu honetan hori da gertatzen ari dena. Beldurra dutela, ez dutela nahi argazki hori, eta ni seguru nago argazki hori azkenean eman egingo dela, ez. Epatu duzu, gertatuko dela, lehenago beranduago zuekin harremanetan jartzea. Hala beharrez, bai. Zer eskaini beharko luke, edo zer eskatuko du EH Bilduk, edo zer eskaini beharko luke Pedro Sánchezen taldeak, edo Pedro Sánchezen balizko gobernu horrek, EH Bilduren baiezkoa edo abstentzioa lortze aldera? Euskal Herria Bilduk jarriko duen amai gainean, eta deitu ala ez deitu guk egingo duguna, hoiz izango da Euskal Agenda, gure benetako Euskal Agenda mai gainean jartzea. Eta Euskal Herria Bilduk duen Euskal Agenda eragina dauka gizarte osoarengan, ezkerraldeko politikak dira, pentsioak dira, gazteek duten lan prekarizatuei aurre egiteko neurriak dira, moxalegearen atzera bota beharra eta ez da gutxi, eta gaur egun orain dela berri jarri duten moxalege digital hori ere deuseustatzea izango da, gauza guzti horiek dira ezkerraldeko politikak eta guztiongan bai askatasun eremutan eta baita ere sozial mailan eta ekonomiko mailan ezkerraldeko politikak eta jende gehiengoaren onura ekarriko duten politika horiek. Hori da gure Euskal Agenda, ez da ezeren truke, ez ditugu kilometro batzuen truke gauzak jartzen, baizik eta gizarteak behar dituen neurriak hartuko duen agenda bat, hori da jarriko duguna. Eta lehen aldiz, talde parlamentario propioa izango du EH Bilduk, horrek aldaketa nabarmena eragin dezake? Bai, talde propioa izateak abantaila dexente eskaintzen ditu, baita denboraz, baita bisibilitatez ere, eta baita ere lantresna bada, lantresna handi bada, lehen ez genuena, lehen talde mistuan sartuta ginen, konpartitu inbar ziren hainbeste gauza, hainbeste denborak, minutajeak, oso kontrolpean zegoen guzti hori, eta orain aukera gehiago ditugu, ez? Eta horiek aprobetxatuko ditugu noski baietz. Legealdi honetan baita pisu handia izango dute alderdi soberanistek, Llotja de Marreko adierazpena sinatu zuten alderdi horiek, zehazki Ezkerrak 13, Josu Esparkatek 8, EH Bilduk 5, eta KUPek beste bi, guztira 28. Ez da... Bederatzi dauzkandik buruan, BNG igual pasatzen ez dut sartu, bai. BNG ez dut sartu, 29 guztira, barkatu, bai. Nahikoa eragin ahalmen nabarmen bat izateko? Bai, eta gainera nik uste visualizatzen den zerbait dela, ez oso ondo, lehengo astean, gortea konstituitu ziren egun horretan bildu ginen guztiok, guztiok ez ginen, baina batzuk falta ziren, senatariak ere bertan ziren, eta talde handia gara, eta erabaki horrak izan gintezke hainbat momentutan, ez? Eta nik uste Llotja de Marreko akordioak bistaratzen duena dela gauza bat oso importantea, eta da, gauzak ez direla aldatuko gurekin kontatu gabe, edo gutxienez errealitate hori aitortu gabe. Hori da, akats izugarria egin duen Estatu Espainolak, akats horretan mantendu nahi dira hainbat alderdik, baina dagoen errealitatea hau da, eta hori kongresuan ere bisibilizatzen da, ez? Errealitate badago, eta ez da beraiek uste dutena, beraiek nahi duten errealitate hori. Hau da, nazioak daude, estatu honetan eta horrei erantzuna eman beharko zaie. Llotja de Marreko adierazpena aipatu dugula, PDKko kideak bertan ikusita, faltan botatzen da EAJak ere halako polo batean edo halako akordio batean sartzeko
ez dakit hitza ausardia den izan ez izana? Bai, bueno, eta eman dituzten arrazoiak sartzeko ez dira oso argiak izan, egia esan, lehendabiziko egunetik hasi ziren pixka bat gutxietsi nahian, nik uste, hasieran horrelako jarrera bat izan zutela, gero nik uste ikusi dutela ez dagoela gutxietsterik hori hor dagoena, ze benetako indarra da eta lehen esan dudan bezala, bisualizatu egiten da, eta nik uste horrek behak ja badula indar bat, ez berez. Bueno, beraiek egin behar duten autua da, azken finean EAJ beti ibili da hanka bat toki batean, beste hanka bestean, eta argipen hori ere egin beharko luke, ez, bere buruarekin, eta benetan hitzetan batzutan edo urtean behin esaten duena, eta ezakit, erabakitze eskubidearen alde dagoela esaten duen guzti horietan, ez dira hainbestetan izaten, baina esaten duen horietan ia benetazkoa dela, ze gero, bueno, ahaztu egiten du, alde batera uzten du, eta ez da, bueno, zea jarrera horretan sartzen, ez, eta, bueno, nik uste, oinarriak ez duela ulertzen, ze ni seguru nago, EAJ-ko oinarriak gustora egongo litzatekeela ikusita EAJ-ko parlamentariak, kongresistak, senatuak hor daudela ere. Ze, bueno, azken finean da, herri honetan asko bizitu izan dugun nahia. Lehentxo gaipatu duzu joan den ostean izan zela Gorteen lehen saio hori, eraketa saio hori, saio horretan bertan, edo saioa amaituta berehala, PP eta Voxek iragarri zuten, 50, ez dakit zehazki zen baziren, baina hainbat zine egite berraztertzeko eskatuko ziotela mahaiari. Legegintzaldi honetako toniketako bat izan liteke, Voxek duen indarra kontutan izan da, alegia legealdia izan daitekeenaren lehen aurrerapen bat izan liteke hori. Bai, horrela ulertu genezake, segurazki horretara joan dira eta ja abisatu dute, gainera Voxekoek egingo dutela dauden iniziatiba guztiak, ekimen guztiak konstituzionalara eramateko asmoa duela, ez? Bueno, bai, badirudi jarrera hori izango dela, bueno, ikusiko dugu, aber nola di joan, eta egia da zin egite edo hitza emate horren saioa, ja hasi direla edo jarri dituztela horrelako elegite batzuk, baina egia da ere, ez dula inolako ibilbiderik horrek, ja sententzi badago, aldez aurretik, eta uste gaizki okerrez banago Txema Montero izan zela lehendabizikoa, naiz eta europarlamentarioa izan kongresuan sinatu behar izaten dute europarlamentarioak ere, eta Txema Montero izan zen bere garaian horrela egin zuena, geroztik sententziak egon dira eta ontzat eman dituzte, ez dituzte zer aldatuko denik gaur egun. Amaitu horretik, gaiz aldatuta, joan den abenduaren 6an, Bilbon, Euskal Errepublikaren alde EH Bilduk deituta egindako manifestazioetan, EH Bilduko emakumeen ordezkaritzak hartu zuen pankarta eta hitza esan nahi berezia du horrek. Bai, batzutan gauzak lausotu egiten dira, ez, eta ez dira oso agerian geratzen nolako aldaketak eman diren, eta nahi gustatu zitzaidan, ze parlamentarien artean, bai legebiltzarrean hemen Gasteizen, baita Iruñan ere, bueno, Madriden orain bi gaude, leheno bakarra nintzen, baina egia da, Euskal Herria Bildun emakume asko daudela, eta presentzia hori, horrela, bistaratzean oso ondo iruditu zaidan, eta uste dut laguntzen duela ere, ez, ze batzutan, bueno, egia da bozeramaileak ere horrela dira, Nafarroko bozeramailea ere emakumezkoa da, Gasteizko legebiltzarrean ere emakumezkoa da, eta gero beste hainbat udaletxetan alkate asko ditugu emakumeak direnak ere, zinegotzian dana badugu emakumeak direnak, eta batzar nagusietan ere bai, ez? Hori da EH Bildu, oso ondo, horrela agertu ginen lehengoan. Ederki Mertxe Aizpurua, EH Bilduren Madrilgo Kongresuko bozeramailea, eskerrik asko, gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuek nahi dezuten arte.